Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Etxalekun jaio eta herria berarekin beti eraman du sagrario alemanek. Eta herritik euskara eraman eta ekarri zuen, bere biziaren arlo guztietan, hedabidetan, politikan, militantzian eta batez ere irakaskuntzan. Gazte eta zar oro analfabetizatu dira sagrario alemanen eskutik jaiotako instituzioetan. Naiz eta berak uste duen egiten dugun alegina ez dela nahikoa batzuetan. Auzoz auzo, herriz herri, Nafarro euskalduntzeko ardura handia izan du alemanek, beharrezkoa baitzen bere hitzetan. Eta bere indarrarekin batera, berak talde lana eskertzen du, eta hori bere ondarerik handiena da. Herrian badakizu askatasuna dela aurrentzat, han jostaketan ibiltzen ginen herriko ume guziak, adin guzitakoak, eta eskolan ere bertan ibili nintzen, erderaz hori bai. Familia handia zen, gurasoak eta 9 senide. 9 senidetatik gero ikasketak egitera etortzen ginen Iruñera ja koskortutakoan, orduan denak elkarrekin ez ginen beti egoten. Batzutan baten bat bazen ikasten Iruñan, baina hori 11 lagun. Ondoan genuen beste etxe batean gurasoen, amaren gurasoak eta haren ana izen baitere bai, eta ondoan genituen Osaba izebak eta aitonamonak. Baina gu garai hartan barnetegian egon behar izaten genuen, edo fraileak edo monjak ziren. Eta niri ere hori tokatu zitzaidan, 13 urtetan edo etorri nintzen Iruñera, eta hemen egon nintzen barnetegian aldea handia. Pareta batzuen artean, tarteka eskapatzen ginen atarira, edo asteburutan eta horrela. Eta orduan herrira ere oporretan joaten ginen, edo zubi luzeren bat baldin batzen bestela. Horre egoten ginen jai egunez eta astegunez jakina ikasten. Niretzat herri erdaldunera etortzea zen, Iruñera etortzea, han euskaraz aritzen ginen, nahiz eta eskolan erdaraz egin, baina gure ohitura gure artean beti euskaraz egitekoa zen, eta herrian, eta kanpotik etorritako familiaren bat beti izaten zen, erdalduna, beste herriren batetik etorritakoa, eta normalian nahiz eta euskaraz ez jakin aurrek ikasten zuten gurekin euskaraz, baina Iruñan justo kontrakoa zen dena erderaz, kolegioan berian, batzuk ez zuten aitortzen euskalduna zirenik ere, nik uste dut lotsa ematen ziotela eta horrela. Eta ni berriz berehala esan nuen eta hasi nintzen lokalizatzen nok zekien euskeraz ikastetxean. Eta gero kanpoan giroa mugitzen hasia zen, langileen mugimenduak indarra hartu zuen, ziren lantegi batzuk handi samarrak eta grebak eta egiten hasi zirenak, eta bestetik abertzaletasuna apalago zen, baina hasi zen mugimendua eta hasi zen euskara ikasteko gazteak batez ere dantza talde edo mendi taldetan zebilen jendea eta zen mugitzen hasi zen. Hemen hasi nintzen, Opuskuan hasi nintzen, baina ikusi nuen beste arrazoi, ez dakit personalak direla edo, ikusi nuen hemen zaila izanen nuela, eta gero joan nintzen Valentzian 2 urte 3. mailara bitartean egiteko, eta orduan 2. eta 3. Valentzian ikasi nituen, anuelako aizpa bat, ezkondua, eta orduan ara joan nintzen, eta aizparekin bizitu nintzenan, eta hor bukatzen zen, eta orduan 4. eta 5. Madrilen egin nituen. Madrilen gero baziren Valentzian ikasten aritu ziren nirekin batean ikasle batzuk, eta haiekin egon nintzen, eta gero euskaldunak bakizu elkartzen ginen. Nik esaten nuen, nik egun osoa ez dut pasatu nahi hemen gaudelako euskaldunen artean bakarrik, gero batzutan egia esan da izaten ziren horrelako burrukoak, egun osoa jende berakin ezin egon da bat, ez da? Eta horrela, eta Madrilen tokatu ziren, esan genuke, egoera oso adierazgarriak, Franco hiltzen anintzela,
Atotxako hilketak ere anitzela gertatu ziren, Partido Komunistaren legalizazioa, mugimendu handia zegoen momentu horretan politikoki Madrilen, eta gero garai batean Iruñen ere ezagutu genituen Guerrilleros de Cristo Rei horiek indarra bazuten Madrilen, eta jendea jotzen ere ikusi du nik peteko intsignia bazuelako edo pegatina bat edo ezak ezer zuen, eta mugimendu handia zegoen. Ikasleak oso gazteak ziren, ni gogoan dut banituen ikasleak 14-15 urtekoak batzuk, beste batzuk ja adin gehiagokoak, baina 30 bitartean edo, esan bezala giro berezi horietatik etorri ziren, mendizaletasuna edo mendi irterak eta egiten zituzenak, orduan mendira joateko autobusez joan behar izaten zen. Ikasle girotik, orduan unibertsitate bakarra zegoen hemen, Opus Deiren unibertsitatea, hor ikasten ari zen jendea etortzen zen, bai ikaslea eta bai irakasle ere gehienak ginen ikasten ari ginenak, batzuk ja unibertsitatean eta gehienak esain nuke. Horrela sortu zen hori. Eta hasieran eskolapiotan egon ginen, gelaren batzuk uzten zizkiguten, baina berehala ikusi genuen indar gehiago eman behar zitzaiola horri, eta hasieran pisu bat hartu zuen kanpionek, eta pisu horretan ematen ziren klaseak, konpainia ekarriken, eta gero mugitzen zen garai hartan ere, nik gogoan dut Imenasara klaseak ematea etortzen zela, bat edo bi etortzen zirela, eta gero beste zenbait tokitan ere, ezakit edo Peñaren batean, Jarautak harriken, toki batean baino gehiagotan Arrotxapeara ere bai, gau eskolak ere sortu ziren, baina normalean irakasle behar bezen kanpion euskaltegira jotzen zen, eta hortik bilatzen zen jendea hortzegoena, eta esan daiteke neurri handi batean hortik ez guziak, ziren Euskal Herriko adiskideen edo Amigos del País edo hor ere ematen zuten eskolaren bat, gero kolegioaren batean ez dakit jesuitetan, eta besteren batean ere eskolaren baten zen, baina bereziki kanpion izan zen mugimendu hori edatzen lagundu zuena. Gero ja bakoitzak hartu zuen bere gau eskolak eta bere izaera hartu zuten, baina eta lehenbiziko urte horietan lehenengo urratsak edo lehenengo mailak egiten ziren behar bada auzoetan, baina gero goi urratsetara normala den bezala ikasle asko ez badira, bidean galtzen dira batzuk, uzten dute arrazoi batengatik edo bestegatik, eta orduan goi mailetara gehienak etortzen ziren gero kanpiona. Garai hartan, oraindik esanen genuke euskaltegiak zirela eta hasi ziren koordinatzen elkarrekin, nik kanpiona itzuli nintzen eta kanpionen aritu nintzen klaseak ematen, eta orduntxa hasi ziren nolabait koordinatzen Euskal Herriko euskaltegi diferenteak, eta alfabetatze euskalduntzen mugimendua deitu genuen hasiera batean, eta gero legalizatu zen AEK bezala. Alfabetatze euskalduntze koordinakundia. Baziren euskaltegiak eta batez ere herrietan asko ziren mendialdean alfabetatzeko taldeak, euskalduntzeko ere hasi ziren herri askotan eta ja hor zeuden, baina sustatu zen nik kanpionen eskolak ematen ari nintzen, eta orduan zuzendari zegoen Iñaki Zabaleta Leitzarra, Zabaleta Urkiola, eta berak esan zuen, han bulegoan geundela, behar dute, eskatu digute, Erriberatik, Andosilatik eskatu digute ja irakasle bat bidaliko dugunara eskolak ematera, han animatu direla batzuk, eta, eta ezagutzen duzuen norbait, nero joanen naiz, baina horrela sebota nuen gehiegi pentsatu gabe. Eta abai hitzartu zidan berehala eta ja berehala hasi nintzen. Ezakit, esan erdi kasualitatez horrela gehiegi pentsatu gabeko gauzak, eta egia esan da pozgarria da gero ikustea atera direla euskaldun batzuk herri horietan. Gurekin hasitakoren batzuk, bai, eta geroztik beste batzuk behar bada ja mugimendua beste dimentsio bat hartu du mugimenduak orokorrean, eta ikastolak ere onduan badire, Lodosan bada, eta Lizarran ere D eredua bada, ikastola bada, orduan AEK-are horrari da, orduan guzi horrek ekarri du euskaldunak izatea alderdi hortan, eta Lizarrakin oso loturi daude gainera herri horiek. Batzutan ere buruari galdetzen nionik, ezpaneki euskeraz? Eginen nuke hauek egiten duten ahalegina, ikasiko nuke.
ez baita edutzen zait izugarrizko indarra zutela eta ongi ikasten zutela. Nik esan dut, ez dakit, erneenak etortzen zaizkigun, listoenak etortzen zaizkigun, edo zer, baina nik uste dut borondate ikaragarria zuten pertsonak etortzen zirela, ikasi nahia handia zutela eta ikasten zutela horrexegatik. Ikasten ari nitzela, eskolak ematen dituen aurretik hemen Iruñan, Madrilen ere eman dituen eskolak ikasten ari nitzenean, orduan, ez dakit nik uste ikasten joan ginen, nik gogoan dut hasieran 72an ja Patxi Altunarekin hasi ginela pixka bat nola egin behar zen, eta gero Arturo Kanpionen beti taldea izan da, eta orduan taldeak elkarrekin bilerak egiten ditu, elkarrekin ikasten genuen azken batean, eta orduan talde lanan ikustu dut horretarako oso importantea dela, ze metodo erabili behar dugu, nola erabili behar dugu, eta elkarrengandik ikasten joan, eta elkarrekin eztabaidan eta gauzak aurrera egiten. Hemen ere, elkartu ginen jende oso ezakit kontzientziatuak edo, eta asko ikasi genuen azken batean nik gogoan ditut Luis Mari Mujika, Txillardegi, batez ere horiek ditu gogoan, baina guziak ere toki diferentetatik eta ikaskuntza edo ikasketa diferentetatik ere heldu ginen, baina nik uste dut denok bagenuela euskara berbizitu nahia edo euskarari indar eman nahia, eta egia esanta eztabaidak eta izaten genituen, eta nik uste dut asko aberastu genuela gure burua eztabaida horietan. Pena dut orain olako talde bat hor dago Euskal Herrian euskara, tarteka egoten naiz horiekin, baina ja ez nago bete-betean hor sarturik, ez? Orduan, bueno, polita izan zen, oso polita. Nik uste dut ilusio handia genuela eta aurrera begirako gauzak egitea, eta azken batean askotan esaten genuen bai eztabaida egiten dugu, teorian lantzen dugu, baina bereziki praktika eta ekintzak. Orduan, neurri handi batean ekintzailea ginen, garai hartan. Teoriak aurrera eraman behar dire, eta hortarako askotan ekintza behar da, eta ekintzak berak laguntzen du askotan teoria gainera. Euskal Herria Irratia hori bai hasieratik oso gogoan dut, Eugenio Arraizabera nola ibili zen, eta guk esaldi bat ere sortu genuen Arturo Kanpionen Euskal Herria Irratia zela, eta askotan esaten dugu nola esan la cuadratura del círculo, eta guk asmatu genuen hori, esan genuen egonian ibili edo ibilian egon. Orduan ezinezkoa den gauza, beraz. Hoxe sortu genuen zergatik, sortziak kostatzelako hori ere. Eta orduan, galdetzen genuen, Eugenio, zertan da irratia? Bueno, badabil esaten dut. Badabil, baina etzen sortzen, eta denak esperoan geunden, nik uste dut, garai hortan importantea izan zela, batez ere ikastolen eta euskaltegien guzien laguntza irratia sortzeko azken batean behar zen oinarri bat eta entzule potentzial parte handi bat hortxe zegoen hain zuzen ere ikasten ari ziren gazte edo heldu horietan. Egia da, euskararen arloan mugimendua behar dugula, behar dela beti aurrera egin, gauza berriak sortu behar direla, egokitu behar dugula giro berri horretara, baina zoritxarrez batzutan aurretik erdietzia duguna galdu egiten da. Eta nik uste dut horretan oso erne egon beharko genukela eta kaso ez dugu aski indarrik jartzen. Askotan esaten da, lehen esan dut, gure herrian adibidez euskaraz bizi ginen, eta nik gaur ez nuke esanen euskaraz bizi garenik. Eta hori bezala, hemen ere zenbait tokitan gazte asko normaltzat edo askok normaltzat jotzen dutela edo normala ikusten dutela. Erderaz aritzia, euskaraz badakite, baina erderaz ikasi dute, baina ez dute baloratzen horiek ikasi ahal izateko egin den lan guzia. Orduan, behar bada transmititu etzaielako, ez dakit, baina gertatzen ari da. Eta orduan ikuste dut hori ere baloratu behar dela, edo matrikulatu behar dituztenean aurrak, gaur egun oraindik harrigarri samarra zait,
zenbaitzuk planteatzea bere buruan, ja euskaraz sartu behar dituzen beren aurrak, euskarazko ereduetan edo gauza hauek iruditzen zait galdu dugula perspektiba. Eta euskara, ez dakit, bai alderdiak lehen erderaz funtzionatzen zuten askoz gehiago abertzale deitzen diren horiek ere, ez dakit, funtzionamenduaz asko aldatu da, euskaldundu diren neurri handi batean, baina uste dut euskarak indarra galdu duela horietan, eta batzutan planteamenturik ez dela egiten euskarari dagokionez. Orduan, baditugu gauzak indarra handiak egin ditugunak, aurrera pausok eman ditugunak, baina aldi berean, orain atzerak ariote garen. Orduan, bai, sormena behar da, egokitu behar da, aldatu behar dire gauzak, baina aldi berean dugun horri eusten ere ikasi behar du. Lege bat izatea ona zen kako txartean, ona talde berean txarra. Zer esan nahi du lege bat sortzea hizkuntza batetarako? Bai aldute lege berezi bat gaztelania edo frantsesa bultzatzeko. Konstituzioan jartzen dute artikulu bat eta aski dute. Guk ere hori beharko genuke. Alde hortatik nik uste dut ez dela ona. Bestaldetik genuen egoera izan da babes neurri bat behar genuen. Eta orduan lege bat ongi zegoen, baina legea egia esan da izugarri txarra egin zuten. Inguru hontan ezagutzen dugun legerik txarrena izan dela Nafarroakoa. Batzorde horiek sortu genituen hain zuzen ere lege hori salatzeko eta lege horrek zituen akatsak nolabait ezagutzera emateko. Baina hori dugu eta orduan pentsatzen dut beti ikasi behar dugu orain lege honek eskaintzen dizkigun zirrikituetatik ja zer atera dezakegun eta horretan saiatu behar dugu, baina aldi berean lege hau bota behar dugu eta saiatu behar dugu lege berri bat egiten, benetan gure eskubidea defendituko duena. Eta ez privilegio moduan konsideratzea euskaldunon eskubide hori. Egunkaria sortzen talde bat, lehen elkartzen zen Euskararen Unibertsoa eta hor ari ginen gauza bat eta beste komentatzen, eta sortu zen idea hori egunkari bat egitekoa. Eta orduan sortu zen talde bat egunkaria sortzen izenekoa. Beharrezko ikusi zen Euskarak aurrera egingo badu lehen esan duguna ez, azken batean beharrezkoa da arlo guztietan Euskara sartzea alik eta arlo gehienetan. Eta bagenuen horren falta egunkari baten beharra, orduan baziren persona batzuk mundu horretan komunikazioaren munduan oso sartuak, batzuk alde teoriko hori nola funtzionatu behar duen egunkari batek eta lan egin zuten, eta beste batzuk bereziki dirua biltzen, eta orduan, suerte izan nuen, nolabait, hor ere parte hartzeko nire maila apalian izan ere, ez? Hor ere Euskal Herrian askotan gertatzen zaigun bezala, atera ziren kontrako indarrak, euskarazko egunkari batek ezin izan du bize luzerik, porrot eginen du, beste batzuk izatez behar du publikoa eta orduan sortu dezatela beste batzuk edo gu sortuko dugu, horrelakoak izan ziren, baina zorionez atera zen proiektua eta gaur egun egunkari ura ezpada ere haren ondokoa den berriak segitzen du. Niretzat ohore bat izan zen eta horrela hartu nuen, baina aldi berean beldurra eta hasieran pentsatu nuen eta kosta zitzaidan erabaki hartzea pixkat. Ez nekien hortarako prestoten egoen, balio nuen horregoteko zerbait egin ezaken, zalantza franko izan nuen azkenean, horrexegatik ez eskaintza hori bazelako horrexegatik hartu nuela, kide guziak ongi hartu ninduten eta geroztik hor nagoa, batzutan galdetzen dion ere buruari, baliote dudan aski horregin behar diren lanak egiteko, noski bakoitza bere gero esparrua du, eta arlo diferentetan ari dira jendeak, baina hortxe nago, aldudan egiten. Uste dut, eskatu zidatela zerrendetan sartuko nintzen, garai hartan Herri Batasuna zen, Herri Batasunak gero egiten zituen komiteetako edo auzoetako eta herrietako bilerak, eta horra hautatzen zuten persona bat, eta hautatua izan nintzen, eta onartu nuen.
eta egia esan da, udalekoa oso esperientzia ez dakit hurbilekoa izaten da jende askorekin. Egia esan guk zinegotziak alderdi guztietakoak harremana genuen, gero ideologikoki oso diferentia ginen, behar duen bezala gainera, nik uste dut oso ideak oso diferentiak zirela eta praktikak ere bai, batzuk eta besteak nahi genuena, eta orduan hori nabaritu behar du. Baina aldi berean harremana aski kako txartean esan dut normala genuela guztien artean. Eta parlamentun gure artean bilduko orduan herri batasuna zenaren artean giroa ona genuen, egiten genuena, baina orduan oraindik beti eztabaida bagenuen instituzioetan parte hartu behar da, ez da hartu behar. Nik uste dut karrikako burruka orduan importante izan zela, eta igual orain pasatu gara beste mutur batera, eta behar da gehiago ari dira instituzioetan eta zain besteak nik uste dut eguneroko burrukan eta eguneroko mugimendutan eta horrez igual indartu behar dugu berriz mugimendua, herri mugimendua. Nik ikusten du rekonozimendu bat bezala, ez niri bakarrik baizik eta lan honetan ari garen hainbat talde eta hori. Orduan, batzutan personalizatzen da eta jartzen da baten hortan, baina nik uste dut neurri handi batean helduen euskalduntzea saritu zela, hor nik egindako lan horren arira, igual mugimendua zela. Eta beste neurri batean, sari bat izan nuen, batez ere udalean egin nuen jarduna euskaraz egin nuelako. Eta nik uste dut hori zela tokatzen zena. Beharrezkoa izan zen, zergatik etzelako egiten euskaraz. Edo oso testimonialki bakarrik egiten zelako. Eta orduan, ni publikoan egiten nuenean, euskaraz egin nuen, euskaraz bakarrik. Eta egia esan da, gogorra zen, euskaldunik etzegoelako, ez zutelako ulertzen, itzulpenare batzutan etzen egiten, Iruinen jende asko zegoen euskalduna. Orduan, egin beharreko lan bazen, baina egiten etzena. Eta gaur egun ere esan nuke zoritxarrez ez dela aski egiten. Euskaldun kargudunak denek egin beharko lukete euskaraz, eta gainera gaur egun askoz ere errazagoa da itzulpenak badaudelako instituzioetan, eta egia esan da ulergaitza da, eta esplikazioak eman dizkit karguren batek Bilbon, Madrilen zergatik ari diren, ez da Madrilen eskatzen dudan lehenengoa, baizik eta hemen, Euskal Herrian, eta ez dut entenditzen zergatik euskaldunak publikoki ari direnean instituzioetan edo beraien adierazpen publikoak egiten, zergatik egiten duten gaztelaniaz edo frantsesez. Sentitzen dut ez duzuela aski egiten. Beste zerbait egin behar duzuela, eta asko zere gehiago pentsatu behar dela honen inguruan. Eta nik uste dut, zoritxarrez, alderdi politiko guziek utz egiten dutela, guziek. Gehiago edo gutxiago. Nik entzumenari garrantzia handia ematen diot, nik uste dut gutxigi entzuten dugula, orokorrean, eta hizkuntza bat zerbait balin bada nik uste du dela entzutea eta hitz egitea. Eta horregatik gustokoa dut eta gainera iruditzen zait, ematen diogun baino askoz ere garrantzi handiagoa eman beharko geniokela. Ikusten dut orain jende askok kirola behar duela ez dakit bizia sentitzeko edo ez dakit olako edo abenturak bilatzean, ere ustez abenture ikaragarria da egiten ari garen hau. Euskararen inguruan aspertzeko denborarik ez dago eta momentu batean nekatu zaitezke pixkat bera egin dezakezu indarrak huts egiten aldizute, baina nik uste dut berez emozioa zerbaitek ematen badu, nik uste dut ematen digula egiten ari garen burruka honek eta daramagun bideo honek, ez? Gauzak aldatu nahia, euskaldundu nahi hori, eta orokorrean bizia justuago eta hobea egin nahi horrek. Niri nortasun bat eman dit, euskarak. Azken batean euskalduna naiz, eta uste dut beste bati, ez dakit, Madrilen sortu den bati, gaztelaniak ematen diona. Baina kurioso izaten da, normalean, euskaldunoi galdetzen zaigu, zergatik egiten dugun euskaraz, galdetzen zaigu,
euskara zer den guretako, zergatik egiten dugun euskaraz ez dakizein tokitan, eta nik orain galdetu dut, zergatik egiten dute gaztelaniaz euskaldun horiek. Baina ez da galdetzen, ni naiz euskalduna. Orduan euskaraz egin behar dut, nire parte da, eta hori behar luke logikoena eta ez besterik ez orduan eri euskarak eman dit nortasuna. Ni naizena euskaraz naiz. Ez naiz beste hizkuntza batean. Ikasten alditut beste hizkuntza batzuk, maitetzen alditut beste hizkuntza batzuk, aritzen naiz beste hizkuntza batean beste batzukin, baina ni naizena euskarak eman dit. Haupa, Hombre. Egunon, ez asmatu non nago, Euskaltegian, Arturo Campion Euskaltegian eta Euskaltegiko gela ezagunenetako baten hontan. Eskertu diate eskerrak emateko mezuak grabatzeko eta saiatuko naiz zerbait itxuroso egiten. Beti dut gogoan, behin baino gehiagotan ikusi zaitu dela, elkarrekin hemen lanean eman ditugun urte luze hauetan guztietan. Esaten dizutenean, txikia zarela ez dakizet beti hartzen duzu zapi bat, adibidez hau, Arturo Campion Euskaltegiko zapi klasiko hauetako bat, eta esaten duzu, bai, txikia, baina begira zer gertatzen den txikiekin. Zutik daude, eta beti zutik egiten dira. Luzeagoak direnengan, Berari luza deitzen diogu. eta, totakeria bat eman dezake, baina niretzat horrek islatzen du oso modu ikusgarrian zein izan ez zure jarrera, orokorrean hemen Euskaltegian, gurekin lankide guztiekin, ikasleekin, euskararen alde egin duzun lanean, eta baita bizitzari aurre egiteko modua, ez? Eta, niretzat eta orokorrean hemen guztiondako bazakite pertsona eredugarria izan zarelako, eskerrik asko. Ongi bili? Jo. Egia esan lehen esan du taldean aritu izan garela eta eskertzekoa da taldeak egin duen lan guztia, bai irakasleek eta bai ikasleek ere egin duten alegina eta urte luzez aritu da, oraindik segitzen du berak lanean Arturo Campionen eta izan da hori, taldea eta guzien beharra izan dugun momentua. Diro ez, batzuk batean gehiago ematen dute, beste gauza batean, baina elkarrekin egindako lanak ikaragarrizko balioa dugu. Bai Euskaltegian eta bai beste proiektuetan ere ni aritu naizenean normalean taldean aritu izan gara. Mirestu ezagutzen ez duzuna, maitatu txik